edurrak ontziolaren bazter batean, haragi lehortuaren antzeko xarrak, zuaitzen haragia bere patuaren zain, ontzien korbutzean josteko sastre arotzen aginduetara. Aritza, branka eta koraztarako, akazia gogorra txarrantxetarako, tapetarako pinua eta gineako zurak, eukalipto goxoa edo zein ataletarako. Basoaren taupada itxasertzera aldatua bere bideaz ez jakitun, eta sustrai ahaztuak lurrari lotutako aingurak, aize la rosari madarikazioka. Bi, arnasa. Itxasontzi baten maketa nire idazmaian, botian preso sentitzen naizenean, edo nasa lehorrean, edo horizonterik gabe marea hiletan, pieza hori hartzen dut nahi batez, eta tanta bat botatzen diot. Eta ontziak arnasa hartzen du, memoriaz jabetuta. Izenbururik gabekoa da. Hizkuntzak samurrak behar du izan, herriarekin. Eman baitizkio arnaza, bihotza
eta mendeak igarotzen ikusteko plazer atxa, eta ieskor izateko aukera, ieskortasunik bada. Hizkuntza baita ezagertzen azkena, herri bat iraungitzera doanean. Herri hori arro egon bada, bera zenaz, bere burua izendatzeko eta munduaz jabetzeko hartu zituen hitzetaz. Hizkuntzak eskaini behar dizio herriari ohorea, salbatuko dioten hitzak, memoria lastanduz. Etxaiak bortxaz txertatu zion historia bihurrinduko duten hitz ahaltsuak. Ondorengo belaunaldiak lotsaizun izan ez daitezen. Euren izenaz, direnaz eta arbasoak izandakoaz oro. Hizkuntza batek diamantea behar du izan bere herriarentzat. Diamantea horixe, izotz, negar eta kresalezko lupetz anonimoaren erdian.